ikusten duzu, hori da gutxi gara Kristu ondorengo laugarren, bosgarren, seigarren mendian. Eta ikusten duzuenez, alfabetua lerro taldez mosatua dago. Hori. Eta, orain, hitz egingo dugu daldiadari buruz. Hori, seigarren, zazpigarren mendian. Hau da, orduan daldiada da Irlandatik. Ni Belfastekoa, oso barro, Belfast dago hemen. Eta daldiada, hasi zen hemen. Zen, gutxi bera, erresuma kultural, historiko eta ekonomiko. Dato askorik ez daukagu. Baina, Irlandatik etorritako erresuma bat zen, eta Irlandara eta gailera mintzatzen zen. Orduan, hasi zen Irlandara hemen hitz egiten zen, eta bazegoen olako zabalkuntza kulturala. Eta hori iraun egin zuen hamargarren mende arte. Eta gara erretan hasi ziren harreman politikoa eta administratiboak hasi ziren etetzen, pixkanaka. Eta hori gertatzen denean, hasten da, hitz egin dezakegu Eskoziako gailaren hastapenari buruz. Orduan, antzinako Irlandara bilakatzen da Eskoziako gailara. Orduan, hitz egingo dugu pixkat literaturi buruz. Eta guazen ama bigarren mendira, erdi aruara. Eta hau ditzen da Leinsterko liburua. Oso importantea da liburu hau. Ia berreun orrialde ditu. Eta kondaira asko daude. Aran baitean, Irlandarak oso arro daude hori buruz, eta naiz, eta denak daki hori buruz naiz eta hizkuntza ez jakin. Adibidez, nire aitak ez zuen Irlandara zitz egiten, baina ipuin kondaira hauete zitz egiten zuen. Eta hauetako bat. Hori da ipuin hauetako kondairik garrantzitsuena. Eta takzen da tambu kulna, edo kulnko zezenaren lapurketa. Ez dakit, ez duduzte euskarazko itzaltunik, itzulpenik dagoen. Eta ez dakit bertso hau gaztelaniaz existitzen den. Zeratu naiz aurkitzen, baina bakarrikan hori internetez ikusi hau nuen, baina ez dakit liburu hori saltzen den, ez dakit interesatzen zaizuen, baina noski, ere dago ingelesez. Edo, Irlandara ikasina baduzue, ondo, eta hasi egin zebatik hau, kaixo esaten. Nola esaten da kaixo? Direk, oso ondo.
Bai, primeran. Beste classe bat. Kje martatu. Sermadus. Kje martatu. Beste batsu. Kje martatu. Sermadus. Kje martatu. Kamega mai germano. Oshondo. Ai, Kajematatu. Bai. Odun. Amen. Anzinako eta gaur egungo Irlandara. Begirada azkarra. Eta bakarrekan erakutsi nahi dizuet ze diferentiak diren. Odun. Hemen goikoa da antzinako hau da dokumentua. Berdin dio, baina noski bibliotik ataratzen da. Entxi adalgadur en kabdiz. Persona beldur da jankua. Jankuaren beldur dena. Hori da antzinako Irlandara. Ez da ezik. Eta hau da gaur egungo Irlandara. Ta alla reben txierna. Da beldur nere gainean jankoren aurrean. Jankoren beldurena. Gauza berdina, esan nahi du. Guztiz erabat diferentia. Ikusten da hori, ez da? Orduan, hizkuntza asko bilakatu egin da. Euskara baita ere, Patrick, ze jainko? Ze janko? No, ze janko. Hauek ziren katolikoak. Eta katoliko sutsuak. Baraizta da. Orduan, hasi ziren gero Eskozia, Inglaterra eta Milandoko kostaldeetara erasoak egiten Eskandinaviarrak, bikingoak. Eta zeren bila zeuden. Zeuden, monasterioen, jotan ziren monasterioen aurka. Orduan, hori, ikusten dugu nola hitz batzu hasten ziren Irlandako hizkuntzari sartzen. Harga, garda, stur, trus, margu, bior, guztiz hori, hain dela urte pilo bat. Orduan, eta monasterioetan, gefraileek jankoren zigortzat zauzkaten bikingoak. Gizonen pekatuak garbitzeko bidaleak. Hori, Orduan, hori adierazteko peska, hau da, olerki bat, oso famatua dena, antzinako Irlandaren idatzita. Oain dela denbora asko. Eta, adierazten da, nolabait, jendeak zer sentitzen den, zer sentitzen ziren, zer sentitzen zen laideak, fraileak, zer sentitzen ziren,
gawin ondolo egingo dudan. Ze bueno biginguak bueno babi was. Torsen dira onia. Odun. Sacharon guia noch fuos na farigi fundal niagore mornen dan lachre lui lochlin gargoiam aiseam diarida. Ichasuren surda suria ist astin senduena. Skandinavico gudari pasat yak ichasuas seart katutako bideren delu asnais. Monon ondo ni gargoiam ondo loigingudu. Ja. Adieu, bueno, olerki idatzi seguen, gaur egungo es Suizan. Ze fraile bat zen, eta leku guztietara joaten zen, ez dakit turiste bat bezala. Eta aurkitzen da olerki antzinako irlanderazko olerki Suizan. Baino badauzkogu la zaitasunaren temporak baita. Eta hemen daukagu beste bat, olerki bat, oso politia da. No zaten da zer monta. Nago zaten hori. Ogei sortzi garren mendekoa da. Odun, Mashal pango, kushta zuen hori, se dokumentu hau, ez ka matematika zari da. Eta, idazten,